Eskerrik asko, etortzagatik. Muchas gracias por vuestra asistencia en esta fría mañana a esta rueda de prensa de Bildu, que en la que exigimos un debate en el seno de Eudel. Voy a dar la palabra a mis compañeros, en primer lugar a Juan Luis, Pablo Barrio, Lasarte-Oriako alkatea, eta bigarrena Juan Luis Iarramendi Zarauzko alkatea. Eta ni Begoña Besga Ibarkua udaletzeko zinegotzi naiz. Eta Juan Luis. Kaixo, egunon guztioi. Dagoeneko lau hilabete pasa dira Eudelen azken batzarrean Bilduko ordezkariok instituzio honen baitan eman behar zen eztabaidaren eskaria egin genuenetik. Eta gaur da eguna, erakunde horretatik gure eskaerei inolako jaramonik egin ez zaiela. Beraz, gaurko honetan Bilduko udalerrietako alkate eta hautetzien izenean eta agerraldi honen bitartez, gogorazi nahi dugu oraindik ere Eudelen zuzendaritzaren aldetik erantzunaren zai gaudela. Eta erantzun hori berehalakoan eman dadila exigitzen dugula. Duela lau hilabete, esan bezala, argi utzi genuen herri honetan bi udal politika eredu daudela. Batetik, Eudelen baitan PNV-ek PSE-rekin burutu duena, PP-ren laguntzarekin. Eta bestetik, Bilduk aurrera atera nahi duena. Hori dela eta, Bildutik berriz ere mezu zuzena helarazi nahi diegu Eudeleko presidenteari, zuzendaritzari, eta berau osatzen duten udalerriei eta oroar euskal jendarte osoari. Udalerrien eta udalen egoeraren eta udal politikaren benetako eztabaida derrigorrezkoa dela. Eta eztabaida horren baitan, aztertu beharko litzatekeela Eudelen izaera bera ere. Bilduk beraz, bere prestutasun osoa, du aipaturiko eztabaida urgentziaz egiteko. Jadanik, nahikoa denbora pasa da gure eskaerei erantzun bat emateko. Eta Eudelen, egungo agintariek aintzat hartzen ez gaituztelarik, bere garaian esango nuen moduan, beharrezkoa ikusi ezkero, Eudelenen ezoiko batzar baten bidez eztabaida horri ekingo genioke. Eztabaidaren eskaria jarraian doazen argudioen baitan exigitzen dugu. Azken udal hauteskundetan eman diren emaitzek, udal mapa erabat berria ekarri dute. Azken urte luzeotan, EAJ-ak izan duen erabateko nagusitasunarekin amaituz. Udalerrietan aldaketak eragiteko aukerak sortu dira. Herri honetan, lehen esan bezala, bi udal politika eredu daude. Batetik, PNV-PSOEk, PP-rekin batera zenbait kasutan, urtetan bultzatu dutena. Eta bestetik, Bilduk aurrera atera nahi duena. Eta norabide horretan, zera salatu nahi dugu. Aipaturiko alderdiek urteetan Eudel erabili dutela bere udal politika garatzeko tresna gisa. Orobat, udal interesen gainetik alderdi interesak ezarriz eta bertako baliabideak bere politika partidisten mesedetarako erabiliz. Eudelen azken urteotako lana, aipaturiko alderdien programa politikoak aurrera ateratzeko, bitarteko teknikoak ezartzen dituen tresna instituzionala baino ez da izan. Eudel bere garaian sortzen da, ustez, Euskal Herriko eremuan udal autonomian sakontzeko, bestelako instituzio eta eragileen aurrean udalek ahots propioa eta bakarrez hitz egin ahal izateko, udal politikaren garapenean udalei laguntza teknikoa eskaintzeko eta Europarekiko harreman politikak eta elkarlana bultzatzeko. Azken egunotan, panorama politikoan hainbat gai arrotu dira. Erabateko eragina izango dutenak udalen kudeaketa politikoan. Batetik, udalen legea daukagu eta bestetik kutxen legea. Bi lege egitasmo horiek bete-betean jotzen dute udalen ahalmen eta gestio politikoan. Bi lege horietan, jasotzen denaren arabera, udalen pisoa eta eragina nabarmen gutxitzen da,
eta beren ahalmena murriztu egiten da. Zenbait kasutan, beren ahalmen ekonomikoa itolarrian jarriz. Honen guztiaren aurrean, ez da Eudeleko egungo zuzendaritzaren iritzia entzun. Are okerragoa dena. Ez dute ahotsik altzatu udalen autonomia horren defentsan, ez da udalen interesen defentsan. Zertarako beraz, egungo Eudel udalei zuzenean eragiten dien gaietan iritzirik ez badu eman behar. Nola defendatuko ditu egungo Eudelek udalen interesak? Hone guztiak, ageri-agerian uzten digu etengabe proposatzen ari garen eztabaida sakona. Eskerrik asko.